Gauza asko egiten jakitea ondo dago, eta aldi berien iten baituzu, oaindik eta hobeto. Beitu gaina justu guain, amai deitu behar nion. Ama, hor zaude? Bai, eta arazua izaten da, beitu gaina gitarra pixka. Ama, gitarra joko bete, Gauza asko bate eiteitu zunean, dana gaizkite zula. Baina gure gaurko gonbidatua oso trebea da, gauza asko eiteitu aldi berian, eta denak fin. Hor gelditu, eta guantxe zautuko ezue. Kaixo lagunak, eguerdion eta Garazi Urkola, ongi etorri, zer moduz? Ondo, zu? Ondo, ni ezin hobe, zukaldatzeko prest etorri altzea. Bai. Hori ere bai, danean ibiltzea eta dana ondo atetze zaizu. Bueno, nola moldatzen zea? saiatzen naiz. Pixkat, gustatu zaizkiten gauza guztik egiten eta antolatzen deneako denbora ukitzeko. Eta ondo antolatu garrantzitsua, ez da? Bai, antolatu zeare bai zukaldea tortzeko orduan, ez da? Bai, gustatzen zait oire. Eta zemuz, ez errezeta itituzu, gustatzen zaizu kosina ibiltzia? Egia esan bai, asko, asko gustatzen zaizu kaldatzea, bai, txikitatik. Atxakin ibiltzen nintzen saltxean, eta... hemen oain ez dakit zure ondo, baina... Hemen ikusiko zu, zeo ze errexe ingo dugu, sapua ingo dugu, ikusiko zu txibila pelaio erara barrun sartuko dio, lomu marron, eta hoi lagunduko dugu, porru saltxa batekin, eta geho maionesa beltxakin. Eta aldi berian ezautuko ditugu bere lanak nola iteitun, eta zetxukunak iteitun. Lagunak eta Garazi, esan deten bezala ingo deuna da. Sapua, txibi pelaio erara beteta. Eta hoiteko ze ingo deun? Aurrena, tipula txiki-txikiin, ondo gorritu du lapikuan, eta behin txukun daudenian, orduan sartuko jau, txibiroia. Gaurkoan begia hundi jakarri dugu. Ikusi duzu eze txibiro ipuzka, eharra pieza, ingo deuna da nik ustet erruakin eta kokotxakin nahiko eukiko deula. Gio ingo deuna da sapon lomo bat atea, eta sapon lomo erditik irikiko deu, barrun pelailua jarriko eskilou, ingo deuna da itxi, irina arrautzetik pasa, prijitu, eta orduan ja porruan saltzan sartuko deu. Eta porruan saltza egiteko, ingo deuna da hemen tipulatxa dazkau, tipulatxak ingo ditugu gurinetan gorrituta daudenian porruak botako eskilou, goxatzen utziko deu, ardo zuri pixkat, arraiz alda eta utziko ditugu goxatzen. Behin goxatuta dakaunian, bertara sartuko ditugu. Patatak panadera ingo ditugula prejituta, bertan sartzeko, eta beste aldetik bai, lomua sartuko dugu bertan, eta horri ingo dugu, porru saltzan indako, patata eta sapo beteta. Eta bukatzeko ingo duguna da, maionesa bat beltza. Bueno, eta hau esan da, lanian jarri biharria, Garazi. Ingozuna da, tipulatxa hauek zuritu, azalak endu, lauki txikitanin, eta goxatzen gurinetan jarriko dugu. Eta ni bestalde, hasiko naiz, tipula hau goxatzen, bale? Bale. Bueno, eta hau esan da, konta iguzu, oantxe zerrekin aizean esku hartian, hainbeste gauza indituzu, eta zerrekin zabiltzan. Ez que artistak igiltze zate gaina, gauza batekin baino gehiago esku hartian, normalen, ez da? Bai, normalen bai. Bai, eta askotan desberdinak. Baina, bueno, pixkatola azkena, duela urte eta erdio pare bat urtekasi, bai, grabatu gerun Madrilen laburmetrai bat, Perpetua Felicidad izenekoa, eta, bueno, estrenatu zen 2021 bateko udaran festivaletan, eta ebilia mundu mailan festivaletan pixka bidaiatzen, eta guantxe bertan dau filminen, así que bai. Laburmetraia, gu beti hemen bakizu laburmetraia, luzemetraia, ez daki zertan zehazki laburmetrai bat? Baki gu pelikula txiki bat bezala dala, o zer da zehazki? Bai, pixkat bai. Da pelikula txiki bat, normalen 5-20 minutu bitartekoa, nun, bueno, kontatzen da nere, historia bat, edo... Bai, 25, 30, edo ez dala iritsi ber ordu betea, ez da? Ez, hori da. Eta hori adibidez nola da? Denboakin ordu bete iristen laburmetrai bilakatzea, o baka laburmetrai luze bat izatea pelikula bat baina motxagoa, o luzeagoa, o... Hor, zadeituko litzeokeia beste modu batea. Normalen laburmetraiak, uste,
en plan, 20 minutu arte dola izaten dira, 25. Ja hortikan aurrea, sartzen daia mediometraje, eta ja pelikula, eta... Ados. Depende. Bikain, bueno, eta zertan datzan indezuen azkenengo lan hau? Ba, lan honek, bueno, itzaiten du aita eta alaba baten arteko harremanaz, ba, biak beraien burua adierazteko momentun daudenen. Aitak laringektomia bat eukidu, orduan bere hautsa galdu du, eta aldi beren alaba aida aurkitzen, bueno, aida esploratzen bere sexualitateakin. Eta pixkat bien arteko talka horretaz hitz egiten du, musikan mundua ere sartuz, eta hortikan. Bikain, zein da bertan zure papela? Zein papela hartzen duzu? Nik hartzen dut justu alabaren papera. Nerabe baten paperen, bai. Bueno, eta laburmetraia zuretako oso berezia izan da, eta zergatik izan da? Ba, oso berezia izan da, bai, guztiz, eta kariño handia dioten lan bada. Batetik, bueno, lantaldea izan zalako marabila bat, bai zuzendari, zialabi neska, Izaluen eta Sofia Estebe, beraiekin lanitzea izan zen gozada bat, eta lantaldea baita, gero bakoro batekin eta hola aite genulako lana, eta baita pertsonalki, tipula. Negarra eso sirve a dugu. Bueno, lasai, Ez da laburmetraia gatik, ez da? Igual emozionatu inzea, eta... Ez tipula. Baita, pertsonalki harrapatu zian oso momentu politen, eta netzako baita izan zen, nera bezaro horta bidaia moduko bat, eta alizan una, igual, konektatu, bere gara emanik igual 15 urtekin, esaten ez nitun, edo la adierazi ez nitun gauzakin. Eta, oso esperientzia polita izan zen. 3 aste zeon ginen Madrilen. Dena Madrilen grabatu zen duten? Bueno, Madrilen eta Segovian. Baina, Madrilen egon ginen aste bete. Osa, 3 astez, baina grabaketa izan zen aste bete. Bueno, eta bertan, badakite hasieran klarinete jotzen ateatzen zehala, ez da? Ateratzen naiz justu klarinetea jotzen. Bazekiten nahiko garbi hasieratikan, alabak, nire pertsonaiak instrumentu mazoko lukela, eta goiztu banik klarinetea jotze den nahiko txikitatikan, 8 urtekin nola hasi nintzen, eta jarraitzen dut, guain ere. Kuriosa izan zen, hasiera baten egi hartu ziaten laburmetrairako jakin gabe klarinetea jotzen nula. Eta lehenengo bileran, jagidoia pasaziatenen, estena hortan, hasiera baten agertzen pertsonaia pianoa jotzen. Bai. Errexen aztalako grabaketa aldetikan. Baina, gidoien agertzen aita klarinetista zala. Bai. Eta, hor komentatu nien jo, nik justu klarinetea jotzetela, eta, esan zuen, ostra, super, hasiera baten ala nahi zuten, baina horitu ditzaien oso zaila, aurkitzea pertsona bat, justu bere klarinetea joko lukena. Oze kasualitatea etzekitela eta justu klarinetea jotzen dula, ez da? Eta orduan, porque hasiera baten ala nahi zuten, baina ez zuten, espero gero. Eta orduan gero aldatu intzont, azkenek klarinetea joko. Igual zose bazekien. Ustet ez? Ez, gaina... Ez dut uste inundik ezagutzeko aukera egenikanik zuzendaria eta guk, eta nik justu. Ona, eta bertara iristeko, nola iritsi zina, nola izan zen, casting batzu pasa behar izan zen itun, edo nola izan zen bertara iristeko bideo hori? Kasutan, castingak eta egin behar izan itun, pare bat, nire momentu hortako agente edo representanteak bidalizian, eta, esan nua behin gain ingot, berriro papera. Papera berde zu pixkat, oantxe emango zu, lasai. Faltan botatzen dizu benetan, lankideak, Bai. Aktore lanak iten nahi zea guene bai, edo, Igual, tipula txagatzuk eraman berko dituzu neharrin behar dezuneako, ez da? Igual. Prestauta goteko. Bueno, hemen nabazu horiek bera bota, organikoa, eta esan bezala nik ja esku garrituko ditut, eta papel bat emango izut txukuna, ez dizut emango porruz beteta, bestela igual berriro negarrez hasiko zea. Tori hemen, vale, ez da eser. Vale, hau listo, eta tipulatxa horiek hartuko ditut, eta botako ditugu gurinetara. Ja, ikustea ibiltzen dezula labana, Oso ondo txikitu ezu dena. Bueno, alda nahitea. Vale. Gero ingozuna da, porru horiek garbitu izkizutela, nahazu, erditik amoztu irurak, eta gero puisketetan dingo du, behin tipulatxa goxatu danean, ordun botako jo, bale? Vale, oso ondo. Eta hemen inberretena da, honire, hueltatxo bat eman, vale, haure martxan dijoa. Bueno, eta Akelarren pelikula hondilan, badakit egon zinala aktore bezala, ez da?
justu. Zer muzko esperientzia izan zen akelarre? Oso berezia. Izan zen netzako lehenengo zine esperientzia. Junintzan kastina gaina, esan ez, proba ingo eta bertzerdan kastin bat zineako, eta zeitun, deitu ziaten bigarren bateako, eta hartu ziaten, eta bai hortekan bidaia bat. Rodajea oso berezia izan zen, intensoa, baino oso ondo egia zen, eta gure arten baita oso harreman hona ingenuen, bai aktoren arten, bai ekipo guztian arten, eta egia zen, momentu hortan, zinea momentu hortan nire burunetze honarren, justu baino lehenago, no se izan zen, gustatu ditzaiten. Eta guain hortik hane bai, pixkat, jarraitzet. Zetot patu zenun adibidez, laburmetraia bat grabatzetikan, pelikula bat grabatzea luzemetraiat, ze desberdintasun topatuko dugu? Orokorren ekipoa laburmetraietan txikigoa izaten da, eta egotezean denbora... Gutxio ere bai. Bai, adibidez akelarre grabatzeko pasa genitun 7 aste rodajen, egunero ezaten diala 11 bat ordu, baina lehenago ere ensaiok, ere abestiketa grabatu genitun estudiotan, hau da, grabatu bazan maiatza ekaina, ziginan jadanen abendua urtarrileako. Eta laburmetrai baten, askoz denbora laburrago izaten da baita. Depende ere laburmetrai formatua eta laburmetraiak. Batzuk, sagu justu hau, ingenuna perpetua felicidad, ensaiok eta denbora dedikatu genion lehenagore baita, baina askotan ez zaio zer dedikatzen zentzu hortan, bakoitza bere kabuz egiten du lan. Pelikulak igual landuagoak daudela esan genezake, komila artean. Beto hemen tinta nola atea deun, Bai. Hau xera beliko dugu maionesa idego, Denbora gehiago eskaini behartzaile. Baina eskenian, igual batek ordu erdi tarratze eta besteak ordu bete horregatik doble eskaini behartzaio, o landuago daudez, sakonago daude landuta, o... Depende. Ez gea guztiko gehiagi, ez da? Segun produzioa eta segun zen egiteun, da nola egiteun, da, ez da? Bai, basikamente. Eta segun noako dan, eta segun ze aurre kontu da hon, eta segun dena. Segun dena. Orduan, bai. Eta hori guztien artean, laburmetrai asko indakoa zea, zenbat indituzu? Asko ez, 4-5 bat. 4-5 bat. Hortik. Eta, desberdintasun asko batetik bestea, lan egiteko garaian. Danak zuzendari laurak desberdina tokatu zaizkizu? Normalen bai. Bai, Bai, bastante aldatzen da batetik bestera egia esan. Azkenen, ondo, danekin egia esan. Gurrekutze baino, ondo. Eta bai, azkenen zuzendari bakoitzak, bai, pelikula bakoitzen, bai, laburmetrai bakoitzen, bai, egiten dezun gauza bakoitzen desberdina da. Eta hortaitezea. Bueno, eta urrengo urte hauek, oparo datostere bai, lan desente dazkazu urtengo urteako, o pixkat izaten da, haber zetortzean da pixkanak atenta behartzea, haber da honakin aurre egiteko? Bai, basikamente, pixkat atenta egon, eta da honakin aurrea segi, eta haber benir esateana, baina, bueno, aktibo eta muitzen, eta irekita, eta ere zure kabuz bat lana iten, eta sortzen, eta lantzen, azkenen beti do... Zure kabuz, ibiltzea, badakit idazten ibiltzea zeala, kontatu pixka zertan ibiltzea zean zure kabuz, bai. Nire kabuz, bai, idaztea asko gustatzen zait, formatu desberdinen, oantxe bai haitu nahi zantzerki testukta baita idazten, eta, bueno, lehenengo aldiz zantzerki testu bat aurkeztu nun lezoko antzerki testu laburren lehiaketa, eta aukeratua izan zen, finaleako. Bai, poz da, zeba, enun inoiz solanoa baita aurkeztu ezer, eta pozik, ondo ontzan egia zan gero baita egunen bertan ekitaldia. Eta herriko bandane baita jotzet, eta... Danai emate jozu alegia, ez da? Bai, aldetena, gustatzen zaitena, eta aldeten eurrin behintzat, bai. Zuk esatezu garazi, disiplina asko jorratzea oso lagungarria dela, ez da? Netzako bai, nahi pertsonalki laguntzeit egia esan. Zeba askotan, zentzu askotan, batzutan, igual zerbaitetan lanen nahi zenen, gero nire denbora libren beste gauza batutan jarraitzeko aukera dakat, eta gero bestalde baita, disiplina askokin lan egite horrek emadeta aukera, beraien arten baita
lotzea. Danak balio duzu zertako gainare, bai, ez da? Bat ezatu, bai, ni sukaldari naiz, baina arkitektuan itzan, baina balio du arkitekturak bai danak atea hartzen zu zerbait zertako, bai, eta azkenen dena alda lotu nola baita, bat gauza batek aportatzeizuna beste aroko balio izu baita, eta bai, batzutan mugak daude ezarrita gauza askoen artean, baina askotan asko aldean naztu. Eta musikak... Berkatu. Ez, musikak degozen. Eta musikak laguntze, musikak emateiztuna antzerkiako zinemako ere oso baliagarria izan daiteke. Baina, klaro, beti baten barrotik agertzen danen. Osa, zuri ez balin badezu musikak inondik tiratzen eta ezer... Ba, ez dizu betetzen da ez dizu asko balio horrengo. Ez dizu betetzen eta ez dizu egin beharrik. Osea, gauza ez da, gehiago egitea beto da. Osa, no sé, nire kasu lola sortu zait, eta... Gustatzen zait gauza bat baino gehiagoitea. Dudi gabe, bagea bi. Nire beti berdinan batzu, badaude oso frekiak diana, eta hortik ez lateatzen da hori balekoa dia, azkenian horiek dakie asko bere arloaz, baina, bueno, batzuk oso dantzari diagea, eta alde batetik beste biltzea, eta bai hori gustatzen zaigu, ez da? Eta biak daude oso ondo. Baina hau dana, ja, ikasketa bukatu, zen bat urte dazkazu zu, Garazi? Nik 25. 25, ze ikasketa indituzu? Arte dramatiko, ikasi nunik, bai. Vale, eta bukatu ditutuzu ja ikasketak, ez da? Bai. Eta guain zaude artista munduan, eta guain onta dedikatzezea. Hoi da, gero inun master moduko bate baita musika gorputz mugimenduan bidez lantzen duen metodologia baten, baina bai, nago gehiago artista saiatzen. Goxatzen, gustatzen zaizuna. Bai, hoi da. Bueno, eta hemen goaz txerreki txarraka, txibila garbitu deu, hau ondo murrizten danian tipula botako deu txibiro ja, geho betetzeko zapua geho garbituko etela, eta bueno, sukaldaritza ere gustatzen zaizu ikustean ez? Bai. Ba, jungo gamarrako sukaldaritza eskolara, eta akutziko izkue ontzila katilbiok eta bestia zertako erabili bierdan, eta bagoa zarea ikastea. Haupa, eguerdion guztioi, Jon Jauregin naiz eta hemen nago zuekin, Gasteizeko Gamarra eskolan. Gaur hemen ikusiko dugun izango da, lapiko eta zartegin arteko desberdintasunak. Momentu honetan, teoria gelan gaude. Eta bertan, goizetan gehien bat, ordutegien arabera, ematen dute teoria klaseak. Hemendik gero egunen arabera, jaisten dira tailerretara, eta bertan, bai gela hotxetan eta bai sukaldean aritzen dira prestaketak egiten. Nik ja daramat 10 bat urte klaseak ematen, eta hemen eskola honetan 2 urte. Gamarra eskola publikoa da, eta beraz ikasleak hemen doain. Ikasten dute, orokorrean Gasteizekoak dira, eta Gipuzkoatik datozen herri batzuetako bebai dauzkaguz hemen. Hau azalduta gero, joango gara, sukaldera, eta bertan ikusiko dugu dauen tresneria, kasula, zartaginak, eta euren desberdintasuna. Hemen prestadotzuet, hainbat tresneria, eskolan dauen zati bat. Eta familiaka azalduko dugu, dauzkauz preziozko eltzeak, marmitak, kasulak, kasoak, paella, rondoiak bertan, zartaginak eta parisien. Eta horrein azalduko dugu, bakoitza zetarako balio duen. Hasiko gara marmitakin. Marmitak tamaino desberdinetakoak dira daudenak. Beraz, hemen egingo genuke fondo iluna, fondo ardiak eta asko, litroka, eta adibidez beste honetan gauza oso txikiak mantentzeko berotasunarekin. Eta gero, desberdintasunak, adibidez, zer da marmita bat eta zer da kasula bat, marmitak daukan altura eta zabalera, kasulak dire bajuagoak eta zabalagoak. Hor, desberdintzen dugu bat eta bestea. Adibidez, saldak eta egiteko, marmita handi bat erabiliko dugu, eta kasula bat marmitako bat egiteko adibidez. Denpora eskaza badaukagu eta arintzeko prozesua erabiltzen dugu presiozko eltzak. Bigarren familia bat daukagu hemen, rondoiak, dauzkaguz, tamaino desberdinatakoa. Beste batzuekin konparatuta, adibidez, paella bat, paellak daukan beko partea eta honek daukan beko partea, oso laudeaka, eta temperatura askoz hobeto mantentzen da plaka baten gainean. Aurrez dauzkaguz kasuak, tamaina desberdinetakoak, bebai, ikusten duzue, daukagu kaso rusoak, deitzen zaion kaso rusoa, pizkat desberdinak dira, ikusten duzuenez, eta
sote. Eta sote honetan, prestatzen ditugu elaborazio suabe hauak egiten izenak. Hemen bertan dazkauz paellak, elaborazioen arabera erabiliko dugu bat edo bestea, eta gaur egun ere sartzen dugu laban. Ze laban, denporaz kontrolatuta, oso ondoa egiten da. Hau erabiltzen dugu paellak egiteko, etxe guztietan egiten dugu moduan. Paellan egiterako orduan, jartzen dutxegu oso kantitate gutxi. Kasula handi batean egingo bakenuke paella, arroza, apelmazatu egiten da, aplastatu egiten da, beraz, normalean paella beti egiten da olakotan. Alde honetan dauzkagu, sartagin mota batzu. Hemen frigituko dugu patatak, egingo dugu friturak desberdinak, olio askorekin, eta honekin egingo dugu tortilla txikiak. Honekin salteatu egiten dugu gauza, paretak altuago dauzka, eta horrek dauka bi onura. Bat, berotasuna mantentzen dauela gehiago, eta erreztasun ematen dau, osagaiak eta eman behar da dutxegu buelta erabiltzeko. Eta honekin, tortilla arrunta, frigiteko gauza batzu, desberdita. Eta hemen daukaguna, desberdina, hau da krepak egiteko. Faltatzen zaigu komentatzea, zertarako da, hemen daukagun tresna bada triangulo bat, eta erabiltzen dugu beko partetik pasatzeko haizea eta hotxitzeko errezago daukagun salda behar denaz. Bestaldetik, beste erabilera bat bakabe, ipintzen dugu hemen, eta pasatu behar badugu saldaren bat edo zerbait, gu pertsona bakarrak egin aldogun gauza bat dela. Horretarako errestatzen digu trianguloken ere. Espero dut, zozer ikasi dozuela tresneriari buruz, hemen Gamarra Ostalaritza Eskolan. Ondo etorriak, urrengoan eta bertan itzaten zaituztego. Agur! Aupa, Jon, ze ondo, ze aholkunak eman dizkiguken, eta hemen denok beti ikasteko prest. Mila esker, eta hurren alko gehiago askazue, gu hemen nengo geha zai, entzuteko. Hemen txe, hau da izaigu murrizten, ikusi zuen bezala, nola porrua ja murrizten nahi dan txirrik itxarraka, eta behitu ja, tipulak 6 txura hartu duen, marmela daiteko dakau ja hemen, Oain errizkezin, Vale? Bueno, hemen. Inbiar deuna da, bertan, txibila botako eta pela joingo dugu, baina bota, bi vuelta eta kanpoa. Eta gero, bukatuko daiten hor, gero erringo da, bakarkan epeldu. Txibila bakizue bi egozketan mota dazkala. Bat, gixatu inbiar da, eta bestia salteatuta xamurra gelditzea. Erdibidekoan, gogorra da, hola, gehatzen zaigu, eta orduan ja, gaurkoan ingo dugu, huelta eta huelta. Vale. Ingo deuna baita ere da, patata horiek prejituko ditugu, gero porruan saltxan sartzeko. Ordun, jarriko etena da hemen olioa martxan, patata horiek prejitzeko, eta zuk ingo diazuna da, zuritu patata horiek eta panadera moztu. Vale? Hoi zure kontu, hemen olioa botakoet, hola, desente, ez da zerretatzen, gero iragatziko dugu, eta olio hau berrera bilialda, Venga, hemen patatakiteko, eta esandakua, hemen tipulan behitu zengoeten, Gatza botako jot pixkat, horrela xe, vale, pera ere bai, bota bertara, salteatu txiki bat eman, eta listo, Xamurrak eoteko. Eta esandakua, honeire, huelta, hemen inbiar deuna dagoain, txakolina bota, ni ustez horrela nahikoa. Pixka murrizten utzi, salda, eta sukaldatzen utziko dugu. Hemen bi huelta eman, eta hau kanpora. Venga, eta hau esan da, mingaina ematen jarraitu beharrezu, bale? Kontatu, lehen zine munduan da ibili geha, bakit, gustatzen zaizula holtza gaine eta igo, ibili izan zehala, baitare teatruan, ez da? Bai. Kontatu pixkat, haber jarraitzezun horrekin, o nola zabiltzan historia horrekin? Bai, egia zan antzerkiakin, aztineakin tabaino askoz denago, hasi nintzen. Hori izan zure oinarria, ez da? Bai, hasi nintzen, lehenengo eskolan, 5 urtekin, lehenengo aldiz. Ja, hori barruan, ematea orduan, ez da? Bai, ni guatzen naiz, que me encantaba, en plan de... Goxatzen zendula horrekin, ez da? Bai. Zala, asteazkenetan eukitzen nun, eta amak beti guatzeiten plan. Urte zinean, klaseta ere bai antzerki jana? Bai, eukitzen genuen eskolan, joangelak orduan, eguerrin.
Eta egoten nintzala, bazai, asteazkenan noiz iritsi. Baina hoi eukinun eskolan 2 urtez, eta gero ere herrin etzeon antzerkitaldeik, momentu hortan. Nondarra zehazu? Bilagunakoa. Bilagunakoa. Oain badao. Bai, Baina bere garaien etzeon. Eta joa, beti nahi nula, eta eskatu itenu baina etzeon. Eta bat, hor ja, 13 urtekin edola, haman ezagun baten bidez jakin genuen, ondoko horrin andoainen, talde bat ateratzea zikoala, eta nahi zuela, 13-16 urte bitarteko gaztekin zerbait egin. Eta beste lagun batzukin bateare apuntatu nintzen, eta 13 urtetik 18 urte arte dola bertan ibili nintzen. Eta oso guztua bertan... Eta gero azkenian, antzerkian asko aritu zea zure lanak pinituak edo holtza-soltza ibiltzen, zenbat antzeslan mota egin dituzu? Gero, bai aritu naiz, antzerkin, ja gero bai karrera iten nahi nintzen bitarten, eta bukatuta gero ere, eta asko disfrutatzeten gauza bada, pila bat. Baina hola, guaingoz gira potoloik edo, hola, ez dut egin. Ez. Eta badakazu gogua horrei egur pixkat emateko, edo guain zinean gehiago zaude murgilduta, edo zer? Bai, bai nahiko nuke. Nahiko zen duen, ezta? Arantzatxo badakazu orduan hori ikasita hortan esaritu izana gehiagi, edo? Bai ibili naiz, baina bai nahiko nuke gehiago asko gustatzen zaiten mundu bada. Zinea ere, biak egia esan, zindet bato beste aukeratu, baina bai. Osea, ez zinean batekin geldituko, esaten baizuzenekin geldituko zinean, ez da? Ez, biak nahi dut jarraitu sakontzen eta bietan nahi dut jarraitu ibiltzen. Gozatzen, eta... Bai. Jarraitu hor dania, zatik angoin egitea esan, gazte-gaztia zea, eta egitea esan, daneak aukiko zuten borata. Bai. Eta zudakasun antolamentuak egin, goindik eta gehiago. Ala da. Hau, garbituko deu? Bai, ur pixka pasako jot, jarri dazu. Hau nahi papelakin kenduko jo ja tela beltzori tripaldien dakana. Ikusi zuen sala kanpokoa kendu jotela. Ikusi zuen sapua zenbat berma dakan, Zateu sapua, haundila dania, baino, eren bat bakarrik handaka aragila. Bestia da burua, tripak eta bar. Baina, bueno, arrai eharra da, eta ikusi zuen, gaur egune fama eharra daka, eta ze txurila da, eta ze testura beziakan. Hemen bai, telatxoa beukitze gomen tripa barruan, horrela sekenduko deu, aldeun herrian, eta beste puxketa hori labanakin moztuko jau, txukun usteko. Iotena da horrela garritu, hemen digan kendu, hau saldako utziko deu, hau listo dakau, eta gero, liburuan inbiar genduna zan, behitu, horrela ingo jot, hemen mosketa bat, beste aldeaino iritsi gabe, horrela xe, eta hemen dakau, prest, irikita, bertan txibila sartu, itxi, eta rebosatzeko. Hemen dakat prest. Bak dingo deu, gio bestia ingo deu, bestela gaur egun etorriko eta ez da gauden muraikan. Eta karasi, goratze altzea lehendabiziko aldiz, intzen unian lehendabiziko antzaz lana. Bai, batzen naiz. Izan zen orgun eskolako emanaldin tako baten. Bai. Lehenengoz baino gehiago batzen naiz, bigarren goaz. Osa, lehenengoaz zirudi borrosoa dakat, badakit laino bat nintzala. Bai, horrati, gozu borrosoa, horrati, gozu, lainutan ebiliko zinean da. Eta eguraldian inguruko. Osa, denok gilala eguraldia, batzuk eguzkia, beste laino, beste keuria. Eta guatzen naiz zerbait hola zala, baina gabai guatzen naiz bigarrena zala. Zenbat urte zezen euskan orduan? 5 o 6. 5 urtetxo? Bai. Ai, ama. Osa, eta bigarren hori oroitze zeana, zertarazi joan, zertan hori? Bigarren goa izan koloren mundua. Bai. Eta nintzen kolore granatea. Eta eramaten un pixkat historia, guatzenen narratzailea bezala nintzala, eta orduan denbora guzti neola hor. Ez denan eta bai guatzen naiz, hortaz. Eta hori ere bai, hola, 6-7 urte txokin, hori ja aurreago izan zan. Bai, ez hori baita 6-7. Jope. Ze gaztetxotatik ibilizian hor buru belarri, ez da? Bai. Eta orduan ja erakizen aktore nahi zendula izan? Edo nola esaten dezu hau etxian nahezula aktore izan guraso da, ze esaten du etxian? A ber, erabaki, oza, betean ikan guzu ditzaiten, eta txikitan bai esaten batutan jo, margolari izango naiz, artista, beti bai jotzen un pixka tortikan. Baina gero behin etxen esan, ja izan zan, batxillaren, erabaki behar nusa, ja selektibidatea eta unibertsitatea eta gauza hauek aukeratu behartzianen, orduan esan un... Ja hori nahi zendula egin eta hota nahi zendula jarri. Bai. Eta ze zantzitu zen etxian, dana aurrea edo esan zen hori
Hori ez dakit arte hobi badan, edo aldan hortatik bizi, oz esan zizuen etxean momentu hortan. Ba, pixka denetik, pixka zaila izan zen. Amak bai, esatezian gehioa, pues oso ondo taula, baina gero matematikatan taula baita oso ondo ibiltzen nintzen, hor justu. Eta orduan, pixkat bai espero zen fizika, inkenderitza, olako zerbait itea. Eta pixkat bai izan zen zaila, esatea ez dutela, enula hoiengo, kenula nahi. Baina, hasieran kostatu zen, baina gero saiatu nintzen, sartu nintzen nahi nun karreran, ondo, eta, gero onartu intzuten, eta gaur egun ondo, familien eta etxen eta ingurun badenak, no se, guztua... Ezin hobe. Ematuten gauza bada. Ikusi ez buru belarri jarri zehala, eta nahi aurreiti jozule, eta nola esango izu ezetz. Bueno, hemen txe, modatzen naiz hau, geho ingotenar reboxatu, eta igual makila luzegiak gehiatu zaizkit, ingoitena igual makiltxo hauek moztu. Horrela xe jarriko jot, geho sartaian sartu alizateko. Horrela xe moztuko jot. Nia, eta nia, venga, hauek moztuta askat, prestatutaka xolomo erdi hau, gero irina arrautzetik pasa eta prejitzeko. Patata hauek intzaizkiu, ateako ditut, eta hori bigarren tandan sartuko ditugu guantxe. Eta hemen behitu nola izaigu murrizten hau, azpila murriztu zaigu, pixka salda gehiago botako jot. Hola, erreportaia lasea ikusiko dut jarraituko da hori murrizten. Eta hemen patatak indazka horrenengo tandatxua, eta bigarren tandakin jungo gea. Hainbeste patata, hainbeste saltxa, igual beste lomoa prestatzen hasi biharko naiz, Ez dakit moskiatuko dan lomo batekin bakarrik, Eta hor daka tinta beltzori ere bai. Tinta beltzori, nahi nun pixka sukaldatu erabiliali izateko. Bakizue tinta beltza toksikoa dela, aldakizu hori. Nesuena bai. Sukaldatu inbiar da, erabiliali izateko, zeatikan txibilak botatzeu nian, tinta botatzeu eta aldi berian toksina botatzeu ditu. Baina, ez badeu sukaldatzen beste erabiliko dugu, baina ikusi zuen nolatea dan, eta inbierko zena da, gatzetan sartuko iten deuna, gatzetan sartu lanian, eta geho, sukaldatu beti errezetetan. Nahi badeu maionesan da erabiltzeko, alda baino marian ere bai sukaldatu, suabian eta toksina horiek eta jute zaizkia. Bestia beteko deu, eta bitartia jungo gea erreportai bat ikustea. Ados? Eta zehazki jungo gea Irunera eta itxasapoa prestatuiko du, ez dakit ikustea zuen hemen. Oazen bertara. Apa, Joseba, eguardion, ni naiz Josema, eta gaude hemen Irunen erdialdean, eta gaur ikusiko dugu Kasino Gastroteka. Gu gauden eraikuntza honetan, da eraikuntza gutxinetako bat geratu zena gerran ondoren zutei gabe. Orduan, eraikuntzak dauzka 100 urte, eta historia asko kontatzeko. Hau, Kasino Gastroteka deitzen da, baino ez da izan du behin ere kasino joko areto bat. Kasino izena jarri zioten garai batean, horrela deitzen ziotelako goi mailako elkarte bat zelako, besterik gabe. Eta handikan orain arte, fase asko izan ditu, eta gaurko egunean, jatetxea, taberna, da pertsona guztiak aldute sartzeko beldurrek ez eduki, zeinak pia daude zabal-zabalik. Eta orain, jungo gera sukaldera, prestatzera platertxo bat. Gaurko errezeta prestatuko dugu, eta da itxasapoa txipiroi begiondiakin. Errezeta hau egiteko, hemen dauzkagu, itxasapoa, hartu dugu, garbitu dugu. Orain hasiko gera labean sartzen, 180 gradutan, eta gero, hau prestatzen juten den bitartean, jungo gea txipiroia moztutzen. Ara, beira, bitu ze agertu denen hemen barruan, eta txikia da, normalki agertze dira lenguagoak, bere neurrikoak. Guk erabiltzen dugun arrainak dira, normalki, ekartze dugut hemen ondarribitik, edo bestela bermeotikan. Gure etxean egiten dugun sukaldaritza da tradizionala. Erabiltzen ditugun arrainak, betikoak, eta haragietan txuletak, eta garaiakoak. Orain gaude usoarekin, eta baitare ekartzen dizkigutenean untxuak eta horrelako gauzak.
Eta guk egiten dugu lana kartan. Eta baitare daukagu beste zatitxo bat, pintxoak eta baitare razioak. Bueno, ja, prestatuta daukagu, eta orain zartaian tipula konfitaturekin batera salteatuko dugu. Eta janari ez aparte, hartoei emate dugu garrantzia. Zein pentsatze dugu kombinazioa beharrazkoa dela. Eta orduan guk dauzkagun kartak dira ardo askotan ez oso izagunak, baino bereziak. Orain bertan dauzkagu gutxi gora bera 60 ardo desberdin. Arraina ja prestaukagu eta orain jongo gea baratxoria konfitatua eta arrainak soltatu duen uraekin ozpina pixka bat jarrita pilpila egitera. Barrezeta hau buruzatu zitzaigun denon artean. Orduan pentsatu genuen zehozi izatea platetxo bat pertsona individualki bezala arraina eta hortik agertu zitzaigun guan dela 2 hilabete egia esan. Eta harrera oso hona izan dugu. Osaigai guziak prestaude eta egingo dugu bukatu. Hemen daukagu adorno gisa jartzeko hilar berdea, dipulina, txipiroi tinta ja aurretikan prestatuta daukaguna eta olioa perjilekin. Bueno, Joseba, hemen daukagu aipatutako platerra, ja, bukatuta eta dastatzeko pres. Hemen, Irungo Kasino Gastrotekan. Nahi duzunean torri eta elkarrekin dastatzen dugu. Gero arte, Joseba, agur! Aupa, Josema, etzekia guain moskeatuko naukeni hiri ikusitako guakin. Espero ya ti bezain unaitia, saiatuko gea, ez da? Bai. Venga, besarka da hundi bat eta jarraitu gozatu arazten denoi. Gu hemen, behitu, indeuna da patatak bertatik atea, eta olio hontan bertan, arraia prejetuko deu, irina eta arrautzetik pasata. Eta hemen dakau, elkarrekin, beha indu, tipulatxa moztu du, geho porrua pimustu du, dana indeu gurinetan potxatu, bota deu ardotzurila salda arraiana, eta guain ingozu hau ondo birrindu, iragatzi, eta zutan jarriko deu arraia eta patatak bertan sartzeko, bale? Bale. Venga, ekin ingo dio lanai, eta mingainai, bai, bale? Bale. Bueno, hemen inbiarretenanik sartu datza, pixkat, sosito ez galako ibiliko, baten irina eta bestean arrautza. Hemen irina eta bestean arrautza. Oso ondo. Kasu honetan, behitu, harto irinakin nahi geha. Harto irinakin nahi geha zergatikan. Garazi, ez dakitzen zati dakaun, ez da? Bai, noski, zeliaka da, eta irinik ezin du hartu, orduan kasu hortan nahi deu rebosatuakin harto irinakin. Eta hola, zeliakoak ere aldute hartu. Vale? Bueno, hau, hemen, eta beste galdera zuretzako. Interpretazio arluan, ze beste lan gustatuko zitzaizun nitia? Ola konkretuki ez dakit. Jarraitu nahiko nuke bai antzerkin baizinen lan aiten. Paperaldetikan eta hola konkretuki ez dakat hola. Nahiko nuke genero hau probatu, lo que segia zen, bai nahiko nituzke genero desberdinak probatu. Eta... Zeintzuk daude adibidez, kontatzeko guri juja egiteko, genero desberdinetan aldezu ibili. Komedia... beldurrezko... Drama, komedia... Eska denetik, egia esan, oain gozte egin deten gehiena gehiago izan da dramatikan, baina egia esan gauza gehiago gustatuko litzateke baita probatzea, bai komedia, bai... Beldurrezkotikan ere pixka tiratzeit, beldurrezko matinate beldurrezko pelikulak, baina askotan esan dizan diate beldurrezko... Ikusti atzaizu hainbeste gustatzen, baina igual itia gehiago, ez da? Daiko nuke ezagotu zer da matzetik gehiago. Vale. Baina gero gazki pasatet ikusten. Hori grabatzen bildurra pasako aldue. Ez dakit. Ez dakit zuet, igual, hoi da kuriositatea emateitena, baina ez dakit. Orduan, irikita zaude, eta torren nahi aurre iteko, eta tokatzea nahi iteko aurre, ez da? Bai, zentzortan bastante irikita. Osea... Ez zaudela itxita, eta zetu bakarrik hauna etin, da honta dedikatu, baina, gero gauza probatu inberdia egila zan, eta jakiteko zehazki ze gustatzea egun ze ez. Bai. Eta gero, dana eginda gero bakigu ze bai, eta ze ez, ez da? Bai, eta askotan kanpotikan gauzazko ikustza, esperotek modu batea, gero igual ez dianako ez, eta bueno, eta zentzortan irikita. Eta idazten nahi zeare bai ja, ipuin liburu gehiago, edo olakoak bai? Idaztia ez diozu guzten? Ez, egia ez justu hain naiz, ipuin...
ipuinekin eta hola pizka sartuta, beti gustatu izan zait idaztea, txoin, hau uste, ez dakit jada hon, Ba, ni uste baietz. Bai. Ni uste bai, geratu gabe man. Ba, hau listu dakau, botako dugu horrea. Vale, Ikusten soinu badego baita oso lodi zinta. da hola geho salda Bai, pixka botako vale. dio. Hora botatzet. Bai, nik lagunduko izut. Hartu hau, Vale. bota horrea, mingaina bat emango izut, dena, betu emendaka lehenoko mingaina, berdina dana dala. Vale, ondo. Orduan ez dut dana seginduko. Zuko Botako dituzula. izut bertara. Vale. Epa, eta zuk Eta hori da, itez zanpatu buruntzaleakin azpilan, zanpatu. bildurri gabe, eta Vale. atako ja behitikan, dana, xamurra dana, atako mami guztia. Vale. Eta hemen iberretena dago, baster baten jarri, eta beste, sapuare bai, zutara bota. Bueno, eta ipuñetan eginan, guantxe idazten aizena, zertaz aizia idazten, edo, ze topatuko dugu zure ipuñetan? Ba, oaintxe jogia esan, ideia desberdinak intan abil, eta ipuñan oso idaztea beti gustatu zantzait, ba, pixkat aurten hasi naiz ipuñakin, batez ere, bueno, lehenago ja lagun batekin justu idazten egon, baino gero, iritsitzaigun proposamen bat egin detena errenteriko eskolatan barren aintzane usan dizagakin, Bai. bio batea itu gea, errenteriko eskolatan, eskola guztitan, 6 eskolatatik pasa ginen, 15 klasetan, Bai. aurrekin ipuin sorkuntza tailerrak iten. Eta egia zen izan zen esperientzi bat oso aberazgarria, sako gustatu ditzaitena. Eta aintzane justu beha idazlea da, eta behakin lan aiteare baita pila gustatu ditzaiten. Eta jarraitzen dugu hain proiektu hoi beste eskola batutatik muitzen. Eta aldi beren, nahi ere ezagitpizu zaitor ipuñakin eta ipuñan munduakin eta idazketakin, ba, bueno, ba, pixkat ere gogo erenik ere idazteko zerbait. Así que, bueno, hortxe nabil horrekin Eta zer netan baita. inspiratzea idazteko garaian? Jutezea, idazten aztezea, eta haber zetortzen zaizun, edo nola moldatzezea hori? Ba, gauza desberdinak egia esan batzutan, Zure bizipenak izaten dira, o pixkat, nola esatea, errealitatean basatutako ipuñak dira, edo pixkat... ba, nik pixka Fikziozkoak. denetik dekatela. Azkenen, ba, nire ikuspuntua neurri baten bai aukiko haute, seguru nik idazten duten guztia azkenen, Bezala, ezta? bai, azkenen beti hartu diozu zure kutsu bat, baino gero orokorren, ba, depende, batzutan igual ikuste duten bizipenak, o pertsona desberdinak, o egorak kola inspiratzen diate, o beste gabe fantasiara ere daiteke ere, normalen beti da inspirazio iturri bandun baitetikan, beti zehatzen duzu, baino bai, eta bereziki aurrekin lan egite horrek asko bai Asko inspiratu gustatzen zian, pila bat. Osea, Bete beraiekin iteizu, lan egin- umiak inspirazioak eta gauza berriak buru erazte izkizu egia esan, ez da? Bai, ez dakit, igual gogor erazteizue irudimen eta sormen puntu horrekin, eta gero zuretikan, ez beraien ideiakin, baina bai asko inspiratze diate, bereien sortzeko eta proposatzeko gaitasun inato horrek. Ona. Bueno, hemen gaur egun badator, eta gu hemen prejitu dugu arraia, saltza pres dakau, patatak eta arraia ebai, esan dakua, hemen, behitu, Hau, guain ingo ez dakit deuna da. gehiago. Oso ondo, behitu, guain dena pixkat altza, Vale. erotzeko pixka gehiago. Bai. Hola, beti vuelta eta vuelta eta vuelta. Ja, hemen porruan fibra guzti gehatu zaizkigu, vale? Eta guain behar deuna da. Ni uste plateraratzeko bihar ditugula minututxo batzu. Zergatikan, hau, botako deusa garrontzira, hau listo, baino gustatzen zait, guain, saltxa hontan, porruan saltxa hontan, 2 minutu patatak blu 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 utzi, arraiai makiltxua jarri, bertan, eta guantxe plateraratuko dugu, pelexia pikauta gehiago. Txak. Bueno, lagunak, ikusi zu hemen atea zaiguna egarase, eharra indeuna. Bueno, ingo deuna da hemen txegarri, horai da iregiten, ingo deuna da betu, hau, kanporatera, hola xe, kenduko xio palilluak, beti bueltaka, rast, bueltaka ateatzen badeu, este guen horreten aragila rastaka. Rast, hau listo dakau, hemen jarri, oetxuan, patata batzuk, saltzakin, ze itxura, ze usaina dakan, Eharra indeu. Ze, prestatuko aldezu hau lagunentzako etxian, norbait Ba, Bai, ez dakit. Ez dakit olateako zaiten, Basea goratzen zailua ikusi horrengoan nahieran txintxilikata, Bai. Ikusi eta prestatu.
Bueno, hemen, ohetxo bat, patatatxoekin. Guain, ingo deuna da iriki, ikusteko, zer dakon barruan. Oh, eharra indi gaurkoan. Arasi. Bai. Beitu, hola zigarriko dugu. Bat, beitu ze puntua bilatu dioni bai, arraiai. Iru. Eta guen gainean, peresilia pikatua bota. Eta listo, hola iten dugu bolatxo bat. Hartu, labana. Mostu motxian. Eta listo dakau. Hau, botatzeko. Eta hemen gaur egun ikusten jateko. Eharra indiuna rapia beteta. Bueno, lagunak, hemen txeakau, gaurko platera, eta, ni bai, zuze falta zaite hemen, beitu, olio tanto bat, rast, eta maionesa beltza. Bueno, garazi, gauzat esatizut, sorte hona euki, goxatu ibilbideakin, gudanoi goxatu arazi guain hartin desun bezala, eta hurrena beste proiektu batekin honea etorri eta guri kontatu berrize. Vale, ba, zondo. Eskerrik asko, agur lagunak.